Eta egundo bez dizute deitu aldeano, borono... Ez. Neuri ez. Bizi izan egoera hori. Neuri ez. Guri ez. Baina deitu baziguten ere bagen euskan argumentuak. Zordurako euskaldun izatearen duintasun edo hartasun horrekin jabetuta gauden. Zer ni 9 urtetik 15 urtera bitartean mugimendu horretan sartuta nengoen. Kantuan. Gu Orominotik joaten ginen gure kantu taldearekin, Durangora kantatzera, egon ginen San Frantziskoko aretoan kantuan, bazegoen, zelan da, orain eroski dagoen lekuan horre zinema bat, horre ere kantuan ibitak, Astarloa zineman horre ere kantuan, gero Arrasolara joan da geunden antzerkia egitera kantuan. Retolaza zegoen. Retolaza zegoen. Orduan, guk hori, pausutxo hori ja, bageneukan argumentatzeko besteko indarra euskaldun izatearen arrotasun horrekin. Nik ez nuen bizi izan hori. Eta, klaro, tarte horretan gu landua ginen, landu gintuzten,